Erresumin izpirik ez daukat ordea. Tribua osatzen genuela ardeka, ardi deisten eta amarekin gazna, ontzen iragan unez gogoratzen naizelarik. Batez ere, demagun supermerkatuan zuertatuak erlatibizatzeko. Etxe gehienetan bezala gurean, ardi lanak aurren gain ziren. Eskolara joan aitzin eta eskolatik landa ardika abiatzen ginen. Oinez edo bizikletaz, txokolate kankaileko oitartekoak irentzirik. Nara, usu zendarrietara. Zenbaitetan, aroa ederzenean anaia edo aizpa txikiak gurekin etortzen ziren. Eta malgarretan gora ustuka, meno, no, oiuka genbiltzala. Haien zango irudi zaulen ibilera ikusgarri zitzaigun. Taka, marmaka eta bentoka erditan jadanik negarriz aiz azberenka. Noiz helduak gara? Ardiak esnetzen zirenean, neguko euri egun laburretan haien bila joatea ungigarrien zitzaidan. Ilekizkur luzeak lokastuak zituzten gaixo kabalek. Marrakek hauenen ozena zuten eta ardien urrin mikatza euriarenarekin anahazten zen bideetan. Atza haien hauetarik lurrinduz. Urteak aurrerartzean, zendarrietara iristean abiltzen ginen. Sakur erdi basa, igortzen genuen ardien biltzera. Patarzolatik oihu egiten genien eta bulta handiaren buruan. Ardiak jausten ziren tarrapataka, bata bestearen ondotik gurdeiei iardetxiz bezain sakur psikopatak izuarazirik. Anartean, lurrean tototzen ginen, historiako kurtsoak ikasten, badakizu, nous anzert legulua marmaran, imurdiak garroindatu arte. Nehor, alabaina ez zuen sekula gure erako hartzainek ikusi. Ardika, ibilki irratia edo liburu bat eskuan. Auzoek trufa merke zutela eranztekoa dut, arrazoiekin.